Kaixo, gaur azalduko dugu Classroomekin nola hasi antolatzen ikasgela bat. Guk eman behar dugun ikasgela bat. Beno, Classroomen sartuta nagoela, elbide hontan, classroomgoogle.com. Egingo dudana da, lehenengo gauza, begiratu hemen zer dauzkadan. Hemen lehendik dauzkat ikasgela batzuk sortuta, eta hemen joaten man naiz hiru marratxo hauetara agertzen zaizkit zein ikasgela dauzkadan. Hauektan irakasle bezala nago, hemen ikasle bezala. Goazen ikasgela bat sortzea. Hemen goran ikusten duzuen plus ikurtxo hontan ematen badiogu. Dago sartu ikasgelan, ni ikasle bezala egongo banitz, eta sortu ikasgela. Kasu honetan irakaslea naiz eta sortuko dut ikasgela bat. Eta hemen jarriko dut izena. Komeni da ikasleei ateratzeko izenak modu berdintsuan ikastetxean, badanok irizpide bateratu bat eukitzea. Beraientzako horrezagoa da lehenengo ikasgaia egotea, eta gero guretzako balio digun erreferentzia. Eta baitere oso komenigarria guretzat zehaztea zein ikasturtetan gauden. Horrela, datorren urtean berriak sortzerakoan hauek artxibatuko ditut, baina jakingo dut zein den. Aurtengoa edo iazkoa. Sortu, eta sortuko da, eta irekiko da. Hemen ikusten duzu korrontean nagoela. Hemen egingo ditut nik nire lanak jarriko dizkiet. Hemen duzkat, lanak, galderak, iragarpenak jarri ditzazket. Honi ditzen zaio korrontea. Printzipioz, honela irekitzen da. Gero, daukat hemen ikasgela. Hemen ez daugat ikaslerik. Duen komeni zait ikasleak sartzea. Nola egin dezaket? Bi modutara egin dezaket. Ikaslei Classroomean sartuta daudela kode hau eman, eta beraiek ematen badiote lehen zegoen plus jorri eta ikasgelan sartu, kodea eskatuko die eta hau idatziko dut. Eta automatikoki niri irakasleari hemen agertuko zaizkit. Baina baita ere gonbidapena bidali dezaket ikasgela osoari. Hemen azten manez jartzen DB H bat C, kasu honetan ikusten duzue administrariak, jesuiteko administrariak sortuta dauzkala taldeak, eta hemen talde osoari gonbidapena zuzenean emango nioke. Beraiei iritsiko zaie gonbidapena, postaz, eta baita ere Classroomen agertuko zaie sartzeko modua. Agertuko zaie ikastaroa, eta baiezko ematean automatikoki hauek jarriko zaizkit, orain gris daude, baina gero agertuko lirateke ja ikasle bezala. Hemen zer daukat gehiago. Hemen aukeratzen badut bat, adibidez, daude bidali mezua, kendu, gero isilarazi ere agertuko litzaidake. Hau da kudeatzeko nire ikasleak. Ordena ere aldatu dezaket. Gero zer da honi buruz. Hau da ikasgelaren inguruko informazioa. Nahi duen informazioa jarri dezaket, egokiena nire ustez, hemen klik egiten badut, programazioa sartzea da. Programazioa, nahi dudan beste informazio, gaien inguruko informazioak, eta nahi duena sartu dezaket. Baina programazioa uste dut ezinbesteko dela. Beraz, emango diot
Drive-i, eta Drive-en daukat nire programazioa. Hemen daukat, bestela bilatu egin beharko nuke. Hemen bilatuko nuke, mintegian, programazioak, eta hemen dago. Bale, uste duzu hemen agertzen zaila. Argitaratu, eta informazioa ere jarri dut. Hemen beste aukera bat daukagu gonbidatu irakaslea. Posible da gela honetan bi irakaslek funtzionatu behar badute, gonbidatzea beste irakasle bat, eta aukera ukiko luke beste irakasle horrek ere argitaratzeko lanak eta bar. Irakasle moduan egongo litzake bera ere. Beraz, hemen korrontea, lanak jarriko ditugun lekua, gero aztertuko du hori, ikasleak kudeatzeko, eta ikastarori inguruko informazioa. Hemen, ikastaro guztiak eta gauzatxo bat importantea. Artxibatutako ikasgelak. Hemen iazkoak dauzkat, eta hauetatik errekuperatu nezake nik egin dituen hainbat ariketa. Beste gauza bat, ezarpenak. Hemen jakinarazpenak. Ikasle batek zerbait lan bat entregatzen duenean, posible da posta elektronikoz niri jakinaraztea. Nik hau kenduta daukat. Ze izugarria da mezu kopurua. Orduan, bat eman naiz ikasgelak, dauzkadanak, hauek ordenatu nintzazke ere, pentsa nahi dudala hau jartzea honen atzetik. Ikusten da, eta A jarriko nuke hasieran. Bale, eta orain ordenatu zait A, B, C. Bueno, besterik gabe, ondoren aztertuko ditugu nola sortu lanak eta bar.